Agustín Alean, Jakin Genuen moduan, Asier Carrera, Pontio, Etxaniko presoa, espetxera itzularazi dute. Beharrezko informazioa duten, espetxe tratamenduetako batzordeen erabakiaren aurka egin du Audientzi Nazionalak. Asierrek garatu beharreko espetxe ibilbidea eta hortaz etxerako bidea oztopatu. Asierrek ia 23 urte daramatza espetxean. Urte gehienak baldintzarik gogorrenetan. Legea eskuan hartuta, Asierrek baldintza guztiak betetzen ditu 3. graduan egoteko. Espetxe politikaren baitan aldaketak eman eta urruntze politikarekin amaitzeko urratsak ematen ari garen honetan, Fiskaltzak Audientzi Nazionalaren laguntzaz legedia arruntaren ezarpenaren aurrean eta etxeratze prozesuaren aurrean oztopoak jartzen jarraitzen du. Guk eta bizitza eraiki nahi dugu eta horretarako konponbidean jarri behar ditugu oraindik orain mantentzen diren sufrimendu egoera. Horrek euskal presoak etxerako bidean jarri behar ditugula esan nahi du eta hori guztion artean egin behar dugu. Euskal presoak